Bai, trukau, berezen trukau. Elkarra ezagutzeko eta denak aktibatzeko jolazko bat. 6 saiotan jaso dien ekarpenetatik abiauta izangoa, bai? Bakoitzek edukiko zuen gutxi gora bera olako taula bat, bai? Eta horrez aparte edukiko dituzue baita ere 6 saio horietatik jaso dien ekarpena. Talde bakoitzak idea ezberdinak izango ditu eskuartean, bai? Eta egin beharrekoa izango da talde osoaren artean zein 3 edo 4 zutabetan kokatuko zenuketen ideia hori eztabaidatu eta zehaztu, bai? Euskararen kultura sustatzeko diskriminazio positiboa lehenbiziko zutabean jarri dugu, zer behar dugu 21. mendeko Donostia euskaldun izateko. Jarri dugu gazteen eguneroko aisian euskararen aldeko urratsak eman. Zutabe berean, horrelako gobea ez? Abiapuntu ezberdinak kontuan hartu. Estatu propioa lortzea lehentasuna, eta lehen hizkuntza euskaraz beti. Gizarte konplexuan alderdian hitzak kontuan hartu. Nola bihurtu gaitezke euskaldunak ikusgarri eta erakargarri Donostian, mezu positiboak erabiliz, urtean zehar gauzak eginez, gaztei erakargarria zaiena euskeraz eginez. Lehenengo zutabean, zer behar dugu 21. mendeko Donostia euskaldun izateko, aurkitu duguna zera da, guneak euskalduntzea, guneak euskaldundu, eta beste bat ere jarrera pizteko diskurtsoetan asmatu. Bestea berriz, harreman sareak trinkotu eta ageriko bihurtu, eta beste honek ere auzo bakoitzak bere plana izatea. Gizartean kontzientziatu, ikusgarri egiteko transmisioa, hezkuntza eta hedabideak baliatu, beste gizarte mugimenduetatik ikasi. Lehenengo galdera zen, zer behar dugu 21. mendeko Donostia euskaldun izateko. Eta hau proposamena irakurriko ditu. Euskara eta euskal kultura sustatzeko diskriminazio positiboa. Gazteen eguneroko aisia euskararen aldeko urratsak eman. Abiapuntu ezberdinak kontuan hartu. Estatu propioa lortzea lehentasuna. Kanpo faktoren eragina kontuan hartu. Estatua eta bar. Lehen hizkuntza euskaraz beti. Goitik behera eta betik gora eragin behar da. Euskaraz dakiena hizketan jartzea. Gizarte konplexuan alderdiarentzat kontuan hartu. Guneak euskaldundu. Jarrera pizteko diskurtsoetan asmatu. Orduan hau izen da pixkete laburrien ikusteko. Eta hor jaso dela informazio pila bat, eta hau da modu bat ikusteko hoi edanetan jaso dana, laburtuta, orduan ideia bakoitzek edo hemen dauden proposamen bakoitzek bere kontestu eta bere inguru baten jasotako izen da, baina berriz dana ezingo genuke reproduzio, bestela beste 6 saio berko genituzke. Jarraian, honi hemen ipini dugu galdera hau, zer egin dezakegu gu Donostia euskaldun izateko, Mahai gainean dituzuen paper zati txuri horiek, bakoitzak hartuko ditu 3 zoriz, eta hitz horiekin burura datorkionarekin galderari erantzungo dio. Kasu honetan, gure helburua da ahalik eta ideia gehien lortzea. Berdin du zer nolakoa, astakeria o zer dan, zentzugabekeria bada ere hobe. Edo zer, ahalik eta gehien, baina beti ere galderari erantzunez. Jendean hitzaren artean euskara sustatzeko estrategiak diseinatu aurkako jarrerak neutralizatzeko. Gaztia gozoa bihurtu euskaraz, denbora hartu eta pentsatu. Elkarrekin lan egin eta lehendabiziko hitza beti euskaraz egin. Hori eta sakon eragiten dute postasuna. Eta operatu du hau
gu parre handiak bota ditugulako, komisioetik aukeratu dugu. Bueno, ikuste zuen bezala modu errex baten ideia pila bat jaso ditugu, bai? Oin momentun ez daukegu hau edanak lantzeko edo hauei buruz beste buelta batzuk emateko aukera, baina bai urrian beira prestauko ditugun bagerakin prestauko ditugun saiotan, hauei beste modu batea heltzeko aukera egongoa eta lantzen jarraitzeko galdera honi erantzunez, ez? Zer egin dezakegu guk Donostia euskaldun izateko, ez? Zuzendu zen Ez, gaur jasoitxoko ez proposamen bila eta berriko du enbutu lan egingo du, ez? Aukeratzen gungo geha, lehentasuna markatzen gungo geha, ikusten zina, egingarriena, nola egin dezakegun, zen egin nahiko lukeen funtzioak banatu, udalari dagoki